Traste honekin edozein lekutan aldut entzun ni nahi dudan musika. Baina badago beste aukera bat nahi duzun lekuan, nahi duzun musika entzuteko. Nagoreri esan. Nagore, play, ekin! Nik niri loreak, neure burua maite, bakarrizketan naizela, zuk ez duzu lertzen. Bakarrik dantzatzen, inorren beharri gabe, zu baino behal naizela, komaite. Ekin dezaiogun saioari. Kaixo lagunak eta Nagore Fernandez, ongi etorri, zer moduz? Nola da hori, edozein lekuta, eskatu ezkeo, edozein lekutan asaltzea zure gitarrakin, ahotzakin da? Jatetxe, taberna, festa pribatuetan, zure etxean bertan. Hori, noz baiten bain nahi badu saltza eta girua, Nagore ikasoin. Eta segatik errebelde, nahiko errebelde altzea. Bueno, errebelde igual gure errepertorioa da, zen ez dakagura arauzeatzik, eta denetatik jotzen da. Moldatze zeate da honea, ez da? Hori da. Ze gauza ona. Bueno, gaur, ingo deu, txerri saieskila, saltzan, geho, barbako antzeko bat eta entxalada bat, eta aldi berian, zure bizita ezautu, eta musika pixkat entzungo deu gero, ez da? Hori da, bai. Adi lagunak, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak eta Nagore, deixente osagai dakau maiganean eta garatuko izun nundik noa ibiliko gehan, ados? Bueno, ingo deuna da, lehen da biziko eta behin, txerri saieski hau bertan gixatu. Nola gixatuko deu? Saieskia sartuko deu, baina vuelta eta vuelta emango jau, berehala barazki botako ditugu, barazkik pixka potxatuko ditugu, botako deu soja pixkat, jengibre pixkat, ospina eta kanela pixkat. Eta gio salda, dana estaliko deu, eta hor gixatzen utziko deu, ordu erdi bat itxita. Hor jaukiko deu saieskila xamur-xamurra. Ze ingo dio, gero ikutu bat labian eman. Eta ikutu hori emateko, ingo deu hemen saltxa barbako antzeko bat. Hemen dakau tomatia, dakau ketchup tomatiare bai, dakau siapia, baratzuria, eta hemen estilla. Ingo deu horrekin nasketa bat, soja pixkate bai botako dio, eta horrekin gero brotxita batekin emango jo saieskilai, eta labian bukatuko. Barbakoa Tokio emango jo gehatuko ala, eharra. Eta gero lagungarri bezala ingo deuna da, bai entxalada bat, eta bai emulsio bate bai. Emulsio aiteko erabiliko deu arrautza, limoia, botako deu nasketa honen goiadakada bat, eta gero ingo deu olio ekiloriakin eta gatzakin, turmixa sartu, eta maionesa prestatu. Eta gero, hoi gutxi balitz, baitare entxalada jarriko jau. Entxalada diteko garaian, ingo deuna da, bai tomatia, eta hemen gazta dakauna, jarriko deu xerratan inda, jarriko deu ontzi baten, eta laberatu ingo ditugu. Behin, inda dakaunian, ingo deuna atea, aguakate jarriko jau, letxua jarriko jau baitane, eta ingo deu ospin olio bat, albaka, intxaurra, eta tipulinakin. Eta igual limoi pixka gehatzen basai gure bai botako dugu. Eta gero hori botako dugu entxalan gainetikan. Orduan jungoa, saieskila, emultsilua eta baitaren entxalada. Ados? Oso, no, ez da gozearekin gaituko. Hoi, seguro, hemen goziak inoiz resta juten. Eta ondo pasatare, bai. Eta, bueno, ingo deuna da, abestien bat joko zu, ez da, bukaeran, ez da? Bai, noski baiatzen nola, ez? Ni musikero bat etortzea eta ja irrikitan, gitarra uste hor, ja pena hartzen dut. Baina, bueno, jarriko geha martxan, zukaldean zemuz moldatzea. Ondo, asko gustatzen zait. Ze ona. Bueno, bajungo zea, barazkitxo hauek txikitzen, ingo deul satitan, borobiltxua, satia hunditan, zatikan geho saldan geratuko, salda erabiliko dugu beste errezetan batentzako edo geho sopa batiteko, baina kasu untuan erabiliko dugu geho saieskia bakarrikan. Ez da okuidekan handia o txikila moztu, bale?
Bueno, hoi zure kontu, eta nire kontu jarriko saieskile eta gainuntzeko osagaia txikitzen jungo naiz. Bueno, zea besti mota jotzen dituzue. Hor jartzeu, covers. Covers dira bertziluak, ezta? Bai, bertsioak jotzen ditugu. Eta saiatzen gara denetatik jotzen. Popa, pues adibidez, Mekano, Amaral, asko gustatzen zaigu, baina rockeroak ere egiten ditugu, Nirvana, Guns N' Roses... Pixka bat denetatik. Osa, danetik edatik zu, danetik, bai. En la variedad está el gusto, esaten dute, ez? Ona, orduan ez dakazu estilo bat ola zehatza, hori? A ber, azkenean dakazu gustatzen zaizun musika eta ez zaizuna gustatzen. Hala da. Abesti bat ez bazaizu gustatzen, oso gaizki defendatu aldezakezu estenatoki baten gainean. Hala da. Baina orokorrean nik uste dut, ikuspuntu zabal bat izan behar dugula, eta denetatik entzun eta jo behar dugula, ez? Ze ondo, bai, hala da. Nik egia esan bai, beti esan dietenean, ze musika mota gustatzen zaitu? Nei, hori, batzuk gustatzen zaizkik, beste batzuk ez, eta musika generalian gustatzen zait, eta, bueno, badaude igual musika batzuk eta eskiten hain beste gustatzen, baina segun nun eta nola rapatzei zuen dana da balekua, Segun sasoia o eskontza baten da. Reggaetonari ere mania asko diogu, niri etzait bereziki gustatzen, baina gero goizeko ordu bitan jartzen baizut eta batean. Oitxe esan dezu, igual zea bat zola pegaua dana, baina gero hor eskontza baten hostian, da hor artezea donzan, Bai, dena kontestuaren arabera. Oantxe esan dezu egila. Baina, bueno, jutezean nian noa baitea, zerrekin aztezea, o zerrekin sartzezea jendian barroaino. Normalian igual agarrate fuerte Mi María, edo Moriría por vos, Amaralena, hola pixkat lasaiak, ez? Como pairo entrando en calor esango genuke berotzeko. Gero ja, pues juten gea pixka baia panderetarekin, ja martxa hartzen, eta bukatzen dugu, pues, Bela Txau, yo tengo una banda de rock and roll, Lokillorena. Pixka eta aloloko, ez? Eta jendia dantzatzen kalejira egiten tabernan. Bikai. Eta adibidez, hor, bakarrikan zoaz, o esan dezu sartzen deu, pentsatzen den horretekin zoazela? Berez, gitarra eta hotxa gara. Gitarran Xabi Mendiluzea dakagu, oso gitar jole eta pertsona ona. Eta bera joaten da normalean gitarran nirekin. Baina batzuetan, agian ezin du, edo zehoztar ateratzen zaio, orduan ja gabon hauetan, jarri naiz buru belarri gitarrarekin eta errepertorio guztia ikasi dut. Hementxe azkat betu, behatzak. Epa, hori zeak jartzia, nota jartziagatik, Hombre, lau ordu, bost ordu egonez gabonetan. Eta puakino askazala usten naizea. Ez puarekin beste eskua da, hau edia sokenak, baina... Ez que batzu nizadia musikero akizton askazalak eramaten duenak, bai, igual gitarra klasikoa jotzen dutenak gehiago, baina bai. Gitarrista faltaba zaizu, eta pua faltaba zaizu, bai, askazala utzi beharko zu igual, batzuetan bai. Baina bai, normalean joaten ez gitar jole batekin eta bien artean egiten dugu. Eta, bi bakarrik izateko... nahiko kaina sartzen dugu eta jendea oso pozik gelditzen da. Ambiente ona, jartzen dugu taberna, jatetxe eta festetan. Seguru nao, dudik gabe. Eta adibidez, jendek, azken aldian, ze eskatzen du gehiena? Jendeak ze eskatzen dizu? Orokorrean, gure kontzertuetara datorren jendea nirekintakoa izaten da. Badira gazteagoak ere bai, baina bai, nirekintatik gora, 40 urtetik gora. Orduan, jendia dago gogotxu, Nino Braboren abestiak entzuteko, edo aspaldikoak, Nina Simonenak, edo Amy Winehouse, ez? Igual orain gaur egun tabernetan entzuten ez direnak. Vale. Eta modan daudenetatik zein da gehien eskatzen esaten, jape, ke pesauz. Batzutan reggaetoia eskatzen digute, eta guk ez dugu reggaetoia jotzen, edo gogoretzen naiz behin eskatu zigutela bat, Quebedorena, eta nik ez nuen ezagutzen zeintzak. Nire semia gustatzen zaio hori, pizkazea da, esaten, letra horiek, manez, ez ikasi, letra horiek. Batzutan ere eguneratu behar gara pixka bat, pentsat jakiteko zeskatzen ari diguten. Quevedo Mbappé, eta esaten, hau garbitu ingo dut pixka bat horriturrian, bale? Garbitu ingo dut. Nere kontu, ema jazu nahi, bai. Ingo jotena da hoi da, hemen, pare bat, betite jo, bat alde ontaka, eta bestia bestaldeaka. Eta hola ja iriztegea, lokatza guztiketak ateatzea. Earra porru hau, Bai, itxura polita dauka. Bai, earra dakana gortuta. Vale, hau, listo. Oso ondo. Vale. Hori, jendeak eskatzen badigu kantaren bat edo, saiatzen gara, ez bada reggaetoia edo zerbait ola oso arraroa, jendeari ere entzuten,
eta hurrengo kontzerturako prestatzen, zeren azken finean, guk ondo pasatzen dugu, jendeak ondo pasatzen badu ere, bai. Ordu moldatzezea une oro, zer daun, oze jende daun, eta... Hori da. Gudakago gutxi gora bera. Eta ez juten lista batekin prestatuta? Bai, oza, zerrenda ez dago eramaten dago el libro gordo de petete, ola letra guztikin eta kanta guztikin izan daitezkela gutxi gora bera 50-60 50-60 abesti eramatituzu, bai, Bai. Eta gero momentuan, joaten gara improvisatzen. Moldatzen, ona. Eta... Giroaren arabera. Baina gero egongo dira errepertorio horretan, zure kontzertutan baten bat ez beti egongo dana, ez da? Eta kitzein dan zuri niri Guns N' Rosesen Sweet Child of Mine ikaragarri gustatzen zait, zen nina ez Guns N' Rosesen oso fan. Eta baita ere belatxau jendeak pila bat eskatzen du, eta oso polita egiten dugu. Arra-parra magin dugu abesti horiekin. Hori oso polita izaten da momentu hori zen, jendearekin asko konektatzen dugu. Bai. Gaina, bertsioak eta hola abesti mitikoak eta beti sartzea jendien barroaino, ez da? Bai, jendeak eskertu egiten du. Zen gaina kantatu ditzake, ez? Pixka bat showa egin, altxatu, bai. Eta gero jendia gaina abestiak ezagutzen ditu, eta nola abesten hasten dian, da gora etortzea jendia, ez da? Beste modu batera disfrutatzen dute, bai, alde horretatik zortea daukagu, ez? Puntu hori dakagu gure... Eta pixkatolako egunetan, kontzertutan, behar da errepertorio zabala euki, ez da? Zeratik, bestela batuta motxa galditzen da, ez da? Pentsatzen dut, ez da? Bai, eta ez dakizu ere zer eskatuko dizuten. Igual jatetxe batean esan dizuete, behitu, etorri eta zortzitan, eta zugutentzea repertorio batekin buruan, baina, ez, eske orain nahi dugu lasaiaz nafaltzen ari dira, eta, bale, ezin dezakezu da jo pixka bat flamenkoa, eta... Iepa! Ostras, pues ez dugu prestatu, baina itxaron, igual, prestatuko dugu zer orain momentu batean. Flamenkoa gabesten? Bai, begira, orain dela Gabonetan, kontratatu gintuzten, aieteko familia bat kontratatu gintun, bere etxea juteko, bilantziko flamenkoak egiteko, Gabon kanta flamenkoak. Eta egin genituen. Bai, Campana sobre campana. Azkenean oso abentura zalea gara, eta gustatzen zaigu pixka bat denetatik egitea. Abentura guztietara apuntatzen gea. Zer bihar da inbeste estilo jotzeko, abentura zalia izan azteko? Nik uste dut... Hauek organikoa gota hemen azpin, bale? Lotxarik ez izatea, eta pixka bat irekiak... Hortan erekin ondo eramango gina, bale? Irekiak egotea, zen badaude musikariak igual oso estriktua direnak eta esaten dute, ez. Nik rumba bat ez du joko, zen hori da de orkesta, ez? Nik rumba bat ez, abesti hau, ez, nik kategoria gehiago daukat. Eta guk horri adibidez ez diogu beldurrik. Claro. Pues azken kontzertuan eskatu ziguten... Zer da zer baino kategoria gehiago azkenean, ez da? Hori da, ez, azkenean musika da. Eta eskatu ziguten Rafaelen Migran Noche, eta hor improvisatu genuen eta jo genuen. Zan, 90 urte betetzen zituen emakume baten urte betetzea. Ona. Eta, bueno, izan tan la bomba. Eta holakokin ebai gainean, askotan lagunduko dizuena jo ez, zure erreporteria hunditzen, ez da? Ikusten dezu, guk jatetxen bezala, askotan izuna ezu eman hau jateko, baina jende eskatzei zu ez dakiz eta moitu itezea, claro, porque azkenean bezeruak dira hemen agintzen duena askotan, ez da? Horrela da, eta beraiei eskerrere, gu ere joaten gara repertorioa moldatzen. Ze ona. Bai. Bueno, hemen ikusi zu, barazkik bota ditugu, oain, jengibretxuak botako deu kanelatxua, zaieskik barroa, eta hemen txingoetena da. Ospina, gehiagik gabe, Ospintxuria, normala, Ospintxuria, ardo zagar ospina. Geo, soja, ez detana botako, Hola botako jot, vale. Eta guain ningo deuna da. Salda bota, gatza bota, itxi, eta ordu erdi bat egosten, esan deun bezala, vale? Hau botako deu, eta hau egosten dan bitartian, jungo gea. Dana ona jatetxea, eta indigue plater bat mundiala. Ikusiko zu ez etxikuna. Guazen bertara. Hau itxikoteta. Kaixo, Joseba. Kaixo, Joseba. Maider eta Jonander gara, agurainen gaude, eta gaurko egunean, dana ona jatetxea aurkeztuko dizuegu. Hemen dana ona hasi ginen duela 3 urte, Maider eta biok. Dana ona deitu genion, duela urte asko hemen zegoelako
Dana Ona deituriko diskoteka bat, eta hori, pizkat izen hori errekuperatzeko edo jarri genion. Gaude hemen pizkat herrialdearen kanpo aldean, badaukagu aparkalekua, badaukagu parkea txikientzat, hemen nahiko txoko ona daukagu. Goizean goiz irekitzen dugu, goizeko 6etan, hasten gara gozariekin, gero 11etakoak baita, barrako pintxoak ere asko mugitzen da, eta gero eguneko menua ematen dugu. Bezero finkoekin lan asko egiten dugu, egunero, eta hori da gure esentzia. Jende finkoa zaindu eta bueltatzea. Orain Maider sukaldean dago eta plater bat prestatuko dizue. Gaurko errezeta gure etxeko katxopoa izango da. Eta horretarako osagai hauek behar ditugu. Hemen daukagu gatza, arrautza, tipura karamelizatuta, urdai azpikoa, hauntz gazta, eta hemen daukagu serrak. Eta bukatzeko daukagu ogi birrindua eta irina. Lehenengo pasua izango da txerra hartu, urdai azpikoa jarri goian, ondo jarrita. Jon Anderren aitak badauka behiak, eta erosten dugu behia, eta gero hemen menu berezietan saltzen ditugu bertako produktuak eta kilometro zeroko aragia, oso importantea dela. Bakarrik egiten ditugu hauetako platerrak asteburuetan. Edo ere egiten ditugu menu konzertatu batzuk taldea handietarako. Gero ni jartzen dut gazta hauntza, 2 edo 2 terdi, eta gero tipula karamelizatuta alde guztietatik, jende pilori ere zaio gustatzen tipula karamelizatuta. Orduan egiten dugu piper berdea karamelizatuta, eta hori ere oso goxo dago. Eta gero berriz jartzen dut urdai azpikoa, eta bukatzeko jartzen dut beste serra bat. Eta ez dakit ikusi duzuen trio de ases, baina atera ginen, esperientzia oso polita izan zen, gainera irabazi genuen, oso ondo etorri zaigu, jende pilo bat etortzen da, galdezka, ezagunak egiten ari gara, edo ez dakit, eta hori, oso pozik gaude telebistarekin. Eta amaitzeko, orduan ja, gatza pizkatxo bat botako dugu, nik 2 aldetatik botatzen dut, irinatik pasatuko dugu, gero behar dugu arrautza, eta bukatzeko ogitatik pasatzen dugu, eta listo. Niri asko gustatzen zaite egitea gizatuak. Ez dakit karrilleras, rabo, olako gauzak, ondo egiten ditut. Eta ja bukatzeko, bakarrik falta da katxopoa frijitzea, eta gero, frogatzea eta honegin. Joseba, eta hemen daukagu gure katxopoa prestatuta, eta badakizue, frogatu nahi baduzue, hemen agurainen gaude jatetze Dana Ona. Venga, agur! Haupa Maider eta haupa Jon Ander, earra jartu azitxon hori earra, flipau indet, ze katxarro! Ai ama, benetan, hoi bakarri jatia, goze asko, kinjun behar da, baino igual, emango nillon. Igual patata enbaz horratuko zitaiten, baino katxopo barroa. Bezarka da handi bat, eta horrela jarraitu, earra. Gu gurian jarraitu behar dugu. Hemen txedakau martxan gixaua, behar dut nik barbakoa saltza jarriko martxan, eta zungo zu tomatetxo hau, bale? Bale, eta ez azala zuritzea edo ez? Bai, venga, azala zurituko jau, ja esan dezula, txukun ningo. Beitu, emango izun da zu, zuri gailua beitu izaten dia batzuk, lixuak, eta lixuakin zuritzeko ez da erresa izaten. Puskatitea. Baina beste batzuk izaten dira, ikuste zuen nola dakar zerratxoa bezala. Hortza bezala. Honekin oso ondo zuritzea. Zuritu. Abraz dituen behatza zuritzen? Ez, harrapatzen mazu igual bai, ez harrapatu, Gio musika inbiar deuta, Musika gabe gatu berbagean, ni zuritukoet. Bestela zuk jobarko ez zuritzen. Bale, beste aukera bada. Gio hemen jarriko deu, bale? Aber, esmatzen dudan, bale, horrela. Eta ez dira, behitu, oitura dakazu bestiakin juteko, osea, bestia dantzan ibiliera. Baina hau, egiten dezu, eta zuzenen da moztu iteu, bai? Zorrotzago bezala egotea. Hori da. Biatza kontuz. Hori bai. Bueno, esan dakua, ingoeten handik, barbakoa martxan jarri. Oso ondo. Eta zuri, nondik deitzen dizuen normalean? Zeizaten dia gehiago? Ezkontzak, festagiruak, ez dakit, zorion? Udaran ezkontza pila bat egiten ditugu, eta auzoko jaiak, aste nagusian Donostian ere jo izaten dugu, eta gero neguan, eta igual gehiago jatetxeetatik eta tabernetatik, pintxokotea girotzeko, edo afari bereziren bat egiteko musikatua.
bai. Eta Donostian ere asko eramaten ari da tardeoa. Bai. Ni uste pandemia etorri zanetik handak hauetan etxeagun bergenula, tardeore asko, zautzan asko itezan, bai. Orduan tardeorako ere deitzek gaituzte. Bai, ona. Eta nungo xatzen dezu gehiago, ze gustatzen zaizu gehiago? Nik gehiago gozatzen dut, estenatoki bat izan beharrean, jotzen dezunean, taberna edo jatetxe batean, jendearen nivel berdinean, ez? Berotasun hori gehiago sentitzezu. Bai, estenatoki oso altu da denean, azkenean muga badago hor publikoaren artean, eta etza inbeste sartzen paperean. Ados, ulerkorra da egia esan. Bai, eta adibidez, oso pesaua jartzen gara hor gaudenak dantzan daola, ihotzea eta mikrofono heldute izun norbaiten noiz bait, edo... Bueno, gertatuko zaizkizu gauza berezik, ez da? Bai, jendea animatu egiten da, eta normala da, ez? Kantatu nahi dute, eta normalean utzi egiten diegu, bat. Ez, kantatu nahi baituzte 8 azkenean ere kontratatu izun pertsona, pues, etzaio gustatzen, ez? Morro lan agore, no? Baina bai, orokorren jendea oso jatorra da, eta noski, gurekin abestu nahi badute, zergatik, ez? Zer abestit handiak gehienetan igual igo zaizuna, ez da gazu oroitzapen bat iguala esatezula, baitu abestia hori jotzen detenian, askotan igotze zai jendia edo. Bueno, belatxaurekin asko igotzen dira, lauteiaturekin emozionatzen dira asko baita ere, zen lauteiaturen bertsio oso berezi bat egiten dugu, zen hasten gara poliki-poliki, baina gero egiten dugu lauteiatu rumba bezala. Bai, Bai, la gitarra espainolarekin, eta oso polita gelditzen da, eta jendeari atentzioa ditzen dio. Eta gero ikusetena bai, iten dituzu euskaratu abestiak, ez da lehen ojo dezu abesti bat? Bai, noiz baita euskaratu balizan ditugu, adibidez, kontratatu gintuzten, Donostiko udaletxeak kontratatu gintun euskararen egunerako, eta jo behar genuen ordu bete edo ordu terdi dena euskeraz. Eta guk geneukan ordu bat eta erdi euskal errepertorioa, betetzeko ordu bat eta erdi. Orduan esan genuen, bueno, pues dauzkagun kantak euskaratu ingo ditugu, eta euskaratu genuen Belatxau, euskaratu genuen Bolando Boi, Bolando Bengo, Welcome to Tijuana, Paranoiarena, baita ere. Bolando Boi, Bolando Bengo, nola sonatu euskaraz, kontatu pixka, kantatu pixka. Egan noa, egan nator, egan noa, egan nator, eta bidean ez gelditu lo. Ona. Bai. Ze ona. Eta adibidez hor, zehazki pasatzen dezunean hizkuntza batetik euskarara, batutan pixkat bermoldatu inbiar dezu, edo balekoa gelditzen da. Nik uste dut, oberena dela abestia polita gelditzea, eta igual ez dakala inbeste garrantzirik izatea hizkuntza, esaten duenaren berdin-berdina. Claro. Zen, euskaraz ere itzulpenak ikusten ditugunean, kartel batenak edo abisu batenak, batzutan hain zehatz itzuli nahi dira, pixka bat galdu egiten dutela bidetik, ez? Hala da. Desnaturalizatu egiten da. Hala da. Hola. Hola, xebakareka, bai entxaladarako zela. Bai, hola jarri. Me venida arriba. Lasai, xabalian jarri horrela, eta gero gaztan moztuko zu, tale bai xabalian da laberatu ingo dugu, bale? Eskerrak ikusi zute, bueno, pikatutare onda geldituko zan, desberdina, zure ikutu, dana ibezela, zure ikutu, emango zen nion. Hoxe da, gure bertxioa. Ondo. Bueno, eta hori leku guztitan, da inbeste leku berezitan joezu, zin da zuretzako leku gola berexiena, edo esan zezuna berriro jungo nintzen guztuarea jotzea? Konfinamendua bukatu zenean, eta ezin genunean inunen jo, zen ezin zan, debekatuta egon zan, musika zuzenean, jo egin genuen Donostiako katamaranean. Zen berezu, altamarrea juten zinen, eta anetzegon araurik. Eta hori zen da, irla txira jutean eta hori jundatorriteana? Oiek izaten dira, zoie dira, irlara joaten direnak batzu dira, eta katamarana egiten duna da, errekorrido turistiko bat egiten. Vale, bai. Zumaialdian flixia jutean abezela, eta hoxe. Eta han jo genuen, eta oso polita izan zen. Eta horrere anekdota oso berezia daukagu, zelen da biziko aldizkun ginenean, ez genekin, naiz eta egun normala izan naizeri gabe, gu pentsatzen genuen ere arajunda. Itxasuan beti dago, beti moitzea itxasua. Nola mugitzen zen, eta nola jotzen zuen haizea. Orduan, nijo nintzen hile soltearekin, toda melenas, eta soineko luze batekin buelo handiakin. Orduan, hasi ginenean irlaren atzetik juten, Bapatien soinekua, baina Marilyn Monroe bezala, hemen neukan. Ez duna arrakazta ukiko zen duen orduan, ez da? Arra showa entzen duna. Pila bat. Ez azkenean,
hor zegoen pertsona batek goma bat utzi zigun, eta koleta bat egin barritzen genio. Vale, eta jazta, ondoz. Ez dela arpeia ikusirez, Hori da, bakarrik kuleroak. Hori guri gertatzen zaigu, itxasoa gute genean, ni beti esatio, Laure, gaur kiston itxasua dago, gaur kiston itxasua. Eta igual, gu itxaso noituta gaurrentzako, dago itxaso gobio eta txarragoa. Baina ez da nontzako goituta, itxasontzia beti moitzea. Osea, itxasontzia urganian beti moitutea, eta oso laua ondare beti moitutea. Igual gero laku batian edo hola, ez. Ez hainbeste, ere bai moitutea. Baina hemen beti daude olatuak eta beti dago aize pixka eta aize pixkat hori. Igual herrian emateu ez da hola, batzutan egoaiziak inda hola, zautzalden kostan emateu, ze goxua dagoen, gero bateatzen itxasua, eta dinbitan bat. Eta txaketa, eta... Eta dana. Hala izatea, bai. Bueno, hemen ikusi zu, gure barbakoa zeitxuro hartzen nahi dan, Bitu, hemen indetena da, baratzuria ondo zanpatu, gero bota estilla, siapia, bakizu erran siapia. Mustafa? Hoi da. Pentsatu delen esan ketchup pixkat, eta hoen botako jau, tomatia baitare. Hau ja, nola birrinduta daun, nastiakin nahiko izangoa. Oso ondo, ondo zoaz, ez da? Uste baietz ez da gir. Ezin hobe. Vale, bueno, honek itxura erra hartzen nahi da, eta hori ere bai. Guain hori da, hauek bota hemen organikoa pixkat, eta horre bai, xerratu hau, eta gainen jarri, eta laberatu ingo dugu, bale? Oso, no. Anoetan ere bai jozen duen, ez da? Bai. Hori, ja, galanta, ez da, historia, ez da? Oso polita izan zen. Jo genuen Keller espazioan, justo partidoa girotzeko, partidoaren aurretik, eta errealet txuri urdinaren bertsio bat egin genuen baita ere, eta jendia jarritzen hor dantzatzen, gurekin kantatzen, eta superpolita izan zen. Jendiak ez zuen, nahi esan ziren, jendiak ez zula, nahi partidua hastia. Jendiak hor nahi zuen gelditu. Du gustora geunen, zure gustoa, eta jendiak gustoago. Bai. Oso beteta zegoen gainera, oso puti. Bai, ez da? Oso esperientzia polita. Bai, hane hotegea gure baikala espazioan, da umiak indajutegea lehenugo, eta gehoan jolastokila daka, eta jolasteko, eta noiz era mandio, eta guain behan dujuteganean, aita, ez nahi partidu arean, jundan, aita, guan itxita dago, bai. Zuk engainatu itxeio Bai. Moldatu, engainatu baina, bai. Bueno, hemen txebago atxerrik txarraka, hau atera den asketa egiteko, baina dana nola indeun morteruan, hor gelditu da, batzu jaunea. Bueno, eta neotak hori oso olioi purdia jarri zizun, ion alda beste lekun bat ola esan dezuna eharra. Bai, ezkontzatan ere oso polita izaten da botuak eta irakurtzen dituztenean, elizan, edo jatetxean bertan eskotzen direnean, eta bakoitzak irakurtzen du bere zatitxoa, eta batzutan ere astu ikentzaizu gero, abestu behar dezula zentzaude hor, pendiente, zentzuten superpolita den hori, eta bai, oso unki garria da. Eta orduan zu bukaera, eskontzan bukaeran ez, lehenago ere bai juten zea? Hori da, guk egiten dugu normalian zeremonia, bai elizan, edo udaletxean, edo jatetxean bertan eskontzen direnean, zeremonia egiten dugu, eta gero koktela baita ere. Vale. Bai. Ze gustatzen zaizu gehiago? Koktelan desmoronatu itea pixa jendia? Koktela guendik ez, no? Ez, koktela normaliz hori da. Eta gero dantzaldiako etxe gelditzen? Ez, Ke ba. Bueno, a ber, noizbait eskatu izan digute. Eskatu ezkeo, bai. Eta gelditu izan gara, baina normalean zeremonia eta koktela berotu eta sarrerak eta historik eta... Ona. Bueno, labia dakau berreunea, hoi jarriko zu gainean, horrela, oso ondo, botako jau gatza pixkat, eta laberatu ingoet. Kusiko zu, gazta pixkat urtuta geldituko da, tomatia ere bai xamurtuko zaigu, eta gero gainean jarriko dugu jantza. Ez dakit oso potoloa moztu dudan, igual zina guai. Ezin hobe indezu. Bale, horrelaxe, eta horrelaxe. Ni esaten dentena, bertziotan bezala, sukaldian ez da arau bat. Eta hori askotan esaten den, ni gaina gozogilean naizela, jende asko esateu, jo, eske, gozo gintzaita eta asko gustatzen zea oso zehatza da, beti pixatu inberda, baina nien horrekin bat. Zeatikan, esaten den, madalena bat. Beti gozotasun berdina daka, beti koipe berdina daka, hala izango baza mundu guztia berdina. Eta gozitzen, baina batzu dia gozoago, bestiak dia iringilokin, bestiak dia koipe goiokin, kroketak bezala. Eta azkenian, bai, puntu batetik gora esintzea pasa, zea igual moztu iten da. Baina beti dago baremo txiki bat hor 10% bat jolasteko. Eta bakoitza berrezeste ateatzeko. Bueno, hemen bago txerrek itxarrak aurreaka, Gero, ospina prestatu behar deu, barbakoa eman berdiu eta laberatu zaieskia, eta emulsioa ine bai. Eta bitartean jungo gea, bideotxo bat ikustea. Eta noaino jungo gea, behasainea, salsamendi baserrira eta letxuga mota desberdinak ikusiko ditugu. Guazen bertara, gaina gure entxaladako, bakarrako, gillo ondotorriko zian, haber zer erakuste igun.
Hau, bai Joseba, ni Aitor naiz, baratze zaina, gaur Beasainen gaude, Saltxomendi baserrian, eta letxuga nasketa nola egiten dudan erakutsiko dizuet. Ni baratzagintzan hasi nintzen pandemia garaian hemen guraso baserrin bizi nintzen, denbora beste geneuken, eta hori dela eta hasi nintzen baratzagintzan, lurre lantzen, esperimentatzen, eta hasi nintzen bizitzen, hemen halko banu bizi edo ez, eta entea nintzen justu ataundar bat hili jubilatzekoa zala, behakin harremanetan jarri nintzen, eta beak garai hartan hor nintzen zon ataungo kontsumo talde bat. Eta orduan, planteagoen du norabaiteko trantsizio bat edo itea, eta hasi ginen gutxinaka beha guzten eta ni hasten. Eta guainain naiz ekoizpena haunditzen eta taldekide gehiago lortzeko asmotan edo. Behin pixka nire historia edo ezagututa, guain akutsiko dizuet, letxuga nasketa edo nola iten dean. Letxuga gorrikin hasiko geha, hau da aitzosto barietateko letxuga nasketai kolorea ematen dio eta deigarri izaten da ez. Dauzket tipurinekin landauta letxuga gorrik, elkar laguntzen dielako. Letxuga mozteko modu ohikona da, ipurditik moztea. Ipurditik moztuzko zer lortzen dugu, buru guztia lortzen dugu, hau da normalen dendatan ikusten deuna, baina letxuga hortatik ez dugu gehiago jasoko ez. Eta hemen egiten deuna da, letxuga berdinetik etengabe jasotzen edo haitzen gara. Osto berrik etengabe erdin eukiko ditugula eta fotosintesi gehien egiten duen ostok normalen erdikok diela ez. Orduan, egiten deuna da etengabe osto zarrenak edo kentzen juten gara. Laban batekin hartu, letxuga heldu eta kanpoko ostotan kortetxo bat ematea eta behin bilduta juten gara poltsan sartzen. Hemen dago zuen letxuga bat abia. Hau da, dendetan eta, ohikoena gehiena kontsumitzen da letxuga. Ikusten duzuen bezala, belar asko dago baita, baratza honetan, esango zuen hau da alperra. Kontu da ez, beste metodologi baten arabera edo saiatzen gala lana egiten ez. Ahalik eta ekoizpen eraginkorrena egiten ez. Hau da, ahalik eta energi gutxina sartuz, baratza edo sistema honetan, ahalik eta etekin gehiena atatzen. Ahalik eta lan gehiena bizidunek indezaten. Bizidunek ondorioz eguzki energi bidez indezaten, ez? Eta belarrak eta hori dena daude, belar horiek etengabe fotosintesi egiten nahi dielako eta fotosintesi horren bidez lurre elikatzen nahi dielako. Eta horrekin lotuta, azken aldin esperimentatzen aigean gauzatako bat da, nolabait deskomposizio zikloi azkartzeko landaren arten animalik edo sartzea, eta hortako, inditugu tuneltxo batzuk, eta bertan sartzen ditugu oiok, eta oiok egiten duena da, bitxo jan, bare jan, arrautzak jan, eta deskomposizio prozesu guztioi azkartzen du pila bat, eta modu hortan lortzen dugu fotosintesi askoz gehiago inalizatea baratza honetan, eta orduan ekoizpen handigoa lortzea, modu jasangarriko baten. Hau da aitza ostozko letxuga berdea, eta honi egiten deuna da, berdin kanpoko ostoke juten gara biltzen, eta erditik juten da azten. Letxuga nasketatan saiatzen gara gusto ezberdinekin, testura ezberdinekin jolasten, batabia letxuga da nolabait kurruskarikoa, eta letxuga berriz da, leunagoa, gozoagoa, errazago edo jaten dana. Guain azkeneko letxuga jasoko ditugu, eta konkretuki kukulu motako letxugak. Letxuga hauek txikigo izan hoi die, oso kurruskarik, eta letxuga hauen zainketai edo dagokionez, esan genezak letxuga orokorren lehortean gorroto dutela, etengabe ure eukitzea gustatzen zaiela, baina ur gehiegi ere ez. Letxuga nasketatan beti oinarrie letxuga izaten da, baina gero saiatzen gara bizitasun pixkat sartzen ez. Guain egun konkretuki errukula eta ziazerba sartu hoi deu. Hauek jaso ondoren taperretan sartuko ditugu, etengabe taldekide berdinek edo hornitzen ditut. Nik ematen die taperra eta behek urrengo asten buelta egiten diate. Orduan lortzen deuna da berrera biltzea taperroiek edo, eta etengabe plastikoa sortzen ez aitzea.
Bueno, Joseba, bukatu ditut gaurko lanak, taper guztia prest daude kontsumo talderako, ni hemen geratzen naiz, urren arte nahi duzuenean etorri, eskerrik asko eta ondo segi. Aitor, ia ezin mutil fina, zega baratza txukuna, Eta ze hona olio sartzeitula, beste barazki mordo batekin onduan, eta gero gustatu zaitena da nola letxuak, asa bezala eta pusketa moztu, eta gero berreskuratu, eta artista hutza aiz, ona, jarraitu horrela, danoi elikatzen, eta gurugian jarraituko jo. Ikindakua sukaldatu eta elikatzen jarraitzen, bezarka da hondi ba, lagun. Gogoak ingelitu naiz bere etxea jundan historias abokadosan bertatik bertabetik gauza gobetu ikaste ja. Apuntatu. Bai, apuntatuta dakat, gaina goierrin da, ona, horrela jarraitu. Bueno, gurian jarraituko deu. Hementxe, dakat, a ber, ontzitxo bat atera bihardet, inbiar deuna da, zaieskila atea bertara, emango jotin deun barbakoa hau, eta gero inbiar denik emulsio bat prestatu, baitara esan dugu, botako joula barbako honen goiadaka bat gure maionesai. Maionesai sustantzia emateko. Eta hemen ingo deu bi gauza. Ospintxua prestatzen jungo gea. Ingo deuna da, beitu, boltxo hau emango izut, hartuko dituzu lau o bost intxaurra, eta ondo pikatu. Igual, beitu, bateak utzuko izun horiten. Askotan iten detenanik, bueno, askotan no, batzutan, aldetena da. Golpe bat eman, ja, desente puskatzen dut, eta gero ja pikatu iten dezu, bale? Zure kontu. Gio, tipula pusketa bate bai txiki-txiki, eta albaka ostoke bai. Gero botako jo borrea limoi pixkat, olio virgina, eta ja, ikiko dugu, listo, botatzeko, entxaladan gainetikan. Labea behitu behar dut, eta ingo etena da bi gauza. Bat, tomate eta gazta, atera, beitu. Hala, zeitxura, ona. Zeitxura, eharra indeu, hemen. Gazta, beitu nola gehatu zaigu. Eta gaine hemen utziko dugu, eta gero epelian jarriko dugu, zean gainen. Ingo detena da, beitu, grilla jarriko jot, bale, venga, 275 Taki gehiagi izangoa, adibiliko gea, gauza da pixka kurruskari gelditzea, emate jo hoi da. Bintzat tostaitua egotia, bintzat. Eta hemen, zeuzai berezia, kanelakin da, jengibrekin da. Hola, Marruekosekoa bezala. Bai, hoi da, pixkat bidaiatu iten dugu, honekin. Honekin, ingo dugu bain zaieski erabili. Baina gero, salda hau, fideo batzu botao, tapioka pixkat, eta sopa ehar bada, Hau ez du alperri galduko. Bueno, jarriko hemen, eta aldi berian, gauza gehiago kontatu behar dizkazu, nagore? Bai. Bueno, esan nundik noa ibiliko zean uda hontan, baldak hauzu zerbait lotuta. Bueno, udaran ezkontza pila bat dauzkagu, baina larun bat ontan, apirilaren batean, Baske Tabernan egongo gara, Donostian, Miramar kalea 5 zenbakian, zen hauek ere tardeoarekin hasi dira, eta oso leku polita daukate eskailerak bera, da justo noria jartzen duten, Donostiko noria jartzen duten, hortik oso gertu, eta oso ondo ematen dute jaten baita, eta hor festa bat ingo dugu, 8:30, 80 margarren hamarkadetako feste bat ingo dugu. Eta irikila da, o bertakun berda, o sarrera bihar da, edo... A ber, irekia da, berez aforoa aforo bat egongo da. Bai, 60 pertsona, 70 gehiegi jota. Baina, bai, librea da, eta edo norkun daiteke, eta oso polita egongo da. Vale, orduan adibili aforua dauta, Ez galdu, ona. Hau adibidez, zure ogibidi alda, ontaz bizizea edo bakazu hau da asteburutako eta gauzak edo... Bueno, ni berez, bi gauza desberdinetaz bizi naiz, eta ez da bata bestea baino garrantzitsuagoa. Alde batetik irakaslea naiz, lehen hezkuntzako irakaslea naiz, ingelesa eta musika irakasten du. Eta gero, musika baita ere. Ona, zu oro lanpetutan, ozea, ez da? Bai, baina azkenan, batzuetan egia da nekatu egiten zarela, zen, gorputza, batzuetan nekatuta esnatzen da, baina ni asteburuetan musikarekin indar berritu egiten. Bai, Bai. Badago jendea ere oso nekatuta. Saltzan jarri jendia, ez da? Nekatuta iristen zarenean bezala eskolatik edo lanetik, eta kirola egitera jutentzea. Aizez aldatzen dezu azkenian, ez da? Bai, eta gero suertea dakagu zen, beti gaude oso gauza alaietan parte hartzen, ez? Festetan, ezkontzetan, eta jendearen adrenalina ere zu etxera eramaten duzu, jendearen energia positibo hori. Orduan polita da. Ona, egia esan, bai. Egia esan, gure lana bezala, gure bai beti esateu jendeak, zeg lan goxua dakazun, beti gozo gintzaiten, o jatetxen jendea tortzea, jatea, ondo pasatzea, ez da?
Baina bai, egia esan, geho lana da, eta egunero inbiar bazu, asteleenetikan, ostialea, baina zuria igual aste burutan, behin obitanin, eta goxatu, egia esan. Eta zenbat urteko umekin eotezea klasek ematen? 4 urtetik 12 gutxi gora beratzen, aurrezkuntzan ere ingelesa ematen dut. Ja, guain ingelesa oso txikitatik ematen da, ez da? Bai, leku batzuetan 2 urtetik aurrera. 2 urtetik, oso proposa da, ez da? Umek segituan harrapatzen dugu, zu zeirutu zeizu, azkarregia egiala, o zein da zurik puntua? Badaude estudio desberdinak esaten dutenak 6 urterekin hasten direnean ere, azkenean maila, bukatzen duten maila oso antzekoa dela. Maila bikainakin bukatu aldutela, ez da? Baina nik uste oso garrantzitsua dela, beraiek ere ikusteko hizkuntza desberdina daudela, eta batez ere belarria egiteko, eta jarrera positibo bat lantzeko ingelesarekiko. Horrela gero ere, lehen hezkuntzara iristen direnean, eta gauza zailagoak ikasi berrituztenean, ingelesa daukagu ze ondo, ez? Txip hori, Pavlov bezala. Eta esan dezu ingelesa, eta beste zerbait esan dezu ematen zula? Bai, musika. Musika, ematen dut baita ere. Musika gehiago gustatzen zaizu emati ingelesa baino? Bilak ditut oso dituzu oko. Bai. Baina, musika beti emateizu margen handiagoa, ez? Claro. Orain adibidez, Lennon Miley Cyrusen abestia abestu dudana, prestatu nuen eskolarako martxoaren 8an lantzeko eta ikasleekin egiteko, eta, azkenean dena bat egiten da, ez? Hala da. Bai. Horrekin, earkizuaz, ez da? Ez dakit gehiago txikitu behar dudan. Aldezun dana txikitu hori oso ondo. Hori, haundita, leheno indezun bezala txikitu horrela eta bikain gelditukoa. Oso ondo zoaz, ni hemen txorrota bat bota det, bota jokoetena da, goiaraka da, ehar bate bai esan deun barbako honena, iepa! Bidian erori zai pixka, baina horrela xe, botakoetena da, kiloria, eta ingoetena da, esan normal bat bezala, birringailu azpin sartu, behian euki, eta mantxo goraka. Zaieskia dadakau labian, ospinare bai hemen olio eta botako jot beste limoiana, eta ni aguakate garbitzen jungo naiz, letxuare garbilak hau. Albaka pixka falta zaigu, baina zula zaizu gitarra hartu, eta ni gainontzeko gauza bukatzen jungo naiz, eta ez dakiz, zeu joko diguzu. Joko dizue, these boots are made for walking. Oh, amazing. Ekin, nagore. Oso ondo. Venga, nagore. You keep saying you got something for me, something you call love, but confess. Oh, you keep messing where you shouldn't be messing. Now someone else is getting all your best. These boots are made for walking, and no excuses what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. You keep lying where you ought to be truthing. You keep saying that you never get burned. Oh, you keep learning where you shouldn't be learning. Well, someone else is getting all your best. These boots are made for walking, no excuses what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over. These boots are made for walking, and excuses what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Woo! Oh, you keep playing where you shouldn't be playing, and you keep truthing where you are not up there. Oh, you've been found like $1,000,000. Know what's right, it's right, but you ain't been right yet. These boots are made for walking, no excuses but they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. These boots are made for walking, no excuses but they'll do.
One of these days this food. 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 I'm gonna walk all over you. Nagore artista utazea. Eskerrik asko. Mi esker, hemen izateatik. Zuri. Ikusi zu elkarrekin ze saieskin Wow. deu, zein txala Ze da. polita, gero da estaten barko dugu, Oantxe, gaur egun hortxe dakau, eta gu hemen gelditzea. Beste kantu batekin, eta platerrealakin. Oso. Eskerrik asko, hemen izateatik, eta badakizue, apirila batian, Donostin, Hori. zuzenian. Bazken, eskerrik asko. Aio. Agur.